marea etorri zaigu, egun hain gogo gabetu, ia ez dit deus aldatu ere, eta ezin dut ulertu. Hartu dut tirritarra, ta kendu dit bizarra, ta omen nago perfektu. Nere amak ere esaten zidan, hau ezin zela hobetu. Nere amak ere esaten zidan, hau ezin zela hobetu. Eta udalak agindu zidan, Julio berriztan ezan, azken aldian desgastatuta baitzegon egia esan. Gona pixkat luzatu, ta belaunak tapatu, ta gehiagoren espentsan. Gerrian karga ipini diot haizeak bota ez dezan. Gerrian karga ipini diot haizeak bota ez dezan. Lehenago nengon harina, ta horietzen nere kalte, aitor dezaket kiloak ere, enituela sobrante. Jarri didazu karga ta gehiegi behar ba, ta ezin naiz joan aparte. Orain umeak etorri eta parre egiten didate. Orain umeak etorri eta parre egiten didate. Ta hirugarrenak ere baditu, portea eta altura, hau 80ko kilikia da, ta mantentzen du ohitura. Kanarik ez tapatu, ta arren ez flakatu, ta zigarro bat eskura, gero ta hobeto mantentzen baitu rokero zarran itxura. Gero ta hobeto mantentzen baitu rokero zarran itxura. Bueno, arrimatuta, goxo gaude behintzat, goxo gaude behintzat. Argi indarra joan da, hobeto guretzat, hobeto guretzat. Kopera bete dira holtzaren lau ertzak. Orain entzungo dira bertso onta latzak. Berdina ezan da jende hausatzen zen. Soluzio bat dago arazo denentzat. Soluzio bat dago arazo denentzat. Ta
gertatu zaiguna, ez alda polita, ez alda polita. Baietz esan ezake aurrekoa ikusita. Berotu egin bera, hain gertu jarrita. Honi esaten zaio herri dinamika. Targiak berriz ere egin digu bisita. Targiak berriz ere egin digu bisita. Orain falta zaiguna dugu argi printza, Denera moldatzen da eta bertsolaritza. Beti prekarioa izan da euskalgintza. Pixka bat arraroa da gure langintza. Egia erran ardiak bezala gabiltza. Egia erran ardiak bezala gabiltza. Euria apagoia, baina zer du txarra. Elkarren besapetan ezkutau beharra. Horrelako xea da arrazan naparra. Eskerrak holtza gendun haundita eharra. Zuek zerate gure elektroindarra. Zuek zerate gure elektroindarra. Pasaio hau bihurtu behar zaigun mito. Holtzan sartu zirena 100 lagunta piko. Beldur naiz ezote den lurrera eroriko. Bertsuak jende gehiu ez du ekarriko. Ez altzaio esaten honi el momentiko. Ez altzaio esaten honi el momentiko. Honi esaten zaio, hazi bat jartzea. Eta lehen kolpetik hau loreztatzea. Ta altura berera denok etortzea. Tomateak bezala hainbeste sartzea. Ta araz ederra berso baratzea. Ta araz ederra berso baratzea. Bada maika tomate eta lautipula. Banere ustez dugu negutegi mardula. Edo izan daiteke denbora kapsula. Horrelakorik ez da ikusi sekula. Pentsagai jartzaileare antzi zaigula. Pentsagai jartzaileare antzi zaigula. Ba azkenengo ronda, ta eserita ara. Saio hau ezin dugu honela xelaga. Gusaiatuko gara merezi gisara. Gora bertso ardiak ta gora euskara. Errimatu soilik ez, arrimatu ingara. Errimatu soilik ez, arrimatu ingara.
Nila ez da gizetu gatzen zen esatia, baina... Bueno, serio jartzi ez nuke nahi, baina aurrengo gai ala zan eta bai, jarraitu ingo dugu, gaina hola goxo jarrita. Jon, bakarka ingo aldek. Jaun ozkio denak ezagutzen dituzuen datu batzuk emango dizkizut. Beste batzuk izan zitezken, beste 1000, baina... Ara, Madrid, poliziari harriak bota eta makilaz jo, 18 hilabeteko kartzela zigorra. Badajoz, polizia bati ukabilka jo, 19 hilabete. Cáceres, polizia bat kristalezko botila batekin jo, buruan eskumuturreko esgintze bat eragin, 2 urteko kartzela zigorra. Altsasu. Eskertzen dizut hemen jarri dezun gaia, adierazi dezadan arrisku ez baia. Epaiketen aurretik eginda epaia, naiz gizarteak esan jarraitzeko naia, naiz eta pakean nahi da kirola saia. Batzuk nahiago dute aurreko garaia. Denbora aurrerantza dijoa ordea, naiz bidean zapaldu gure orea. Zaurita gorrotoa non dago gordea, honek eskatzen digu esfortzu doblea. Gu soilik esperantza nahi dugu berdea, baina oraindik berdez dator terrorea. Oraindik izango da magina bat kasu, oraindik nahiko gerra, nahiko ke eta zu. Iparra galdu gabe, segi pausuz pausu, zure aurrean erronka, haun
diot Aimar Altxa, Joni esertzen utziko jogu, lan arrainduta. Zuebiak, gutako asko bezala, seguruenik atzo Labriteko partiduei begira egongo zinaten, eta ondorio batera iritsi zinaten biak, eta ondorioa da, pelota mundua gizonezkoena dela. Pelotariak, artekariak, botilleroak, ikuslearen gehiengoa gizonezkoena. Noiz dira bineskatxa plazaraterako, ta armaiak saltoan gantxo eta tanto. Gizonezko ez lepo, gizonezko ez bapo, pilota horrela bat onartu beharko, gizonezkoen mundu da ala nahi delako. Frontoira etortzea sexu garapenan, horixe litzateke gure garaipenan. Han begira jarrita sarritan zepenan, frontoia izaten da gizon guztiena. Ta zergatik ez ura ematen diena. Aspaldi gabiltzanez, biden bakarretik, gabiltza batzun kexu eta negarretik. Ala nagola nire erratea dagokit, parekidetasuna behar da oraindik, partida gogorrena daukagu aurretik. Elite kiroletan ez da esan beharrik, andrazkoak daudela baztartu xamarrik. Pentsa futbolean ez da falta harrik, NB-ko kantxetan ere har izarrik. Zoritxarrean ez da pelota bakarrik. Horre
erdietan, eta gure kopetak gaur izerdietan, baina mintza gaitezen hemen egietan, gizonezkoa dabil frontoian denetan, tarrigarria ez da gure begietan. Kantu eta gai jartzen andra bat jarrian, ta entzuletan proportzio bat izugarrian. Argatik iruditzen zaitain pozgarrian, bersolaritzak jartzen duen oinarrian, kontu hontan ez alda eredugarria. Bueno, hoben hau ez. Demagun urte batzuk igaro direla 2017ko San Fermin hauetatik, eta lehen aldiz zezenketarik gabeko San Ferminak izango dira hauek. Peinek beren ohiturarekin jarraitu eta arratsaldero zezen plazara joaten segiko dute, eta zuek zerbait antolatu beharra duzue zezen plazan zezenketen ordez. Zer jarriko dugu? Ez da oso erresa guk daukagun froga, edo zerekin egin liteke aproba, baina debalde bada jendea joango da, jendea joango da. Bertsolari ez bete, ondar gaina alai, izango alda jendea erakartzeko gai, zezen batzuk badira, behi batzuk ere bai, behi batzuk ere bai. Biankako zezenak agian perfecto, ta zuek lauanketan dena emateko, eta gai jartzailea akuilu sartzeko, akuilu sartzeko. Odol saldaren partez, burmuinen zukua, badu abiadura rimata puntua, ta gainera badauka arrisku puntua, arrisku puntua. Eta iruñar denek flipatu dezaten, ikusi gabekoak denentzat ematen, jarri sei politiko egiak esaten, egiak esaten.
politiko zintzoak, hori da, jendea jarri nahian uiei begira, balkoiak garestiago alkilauko dira. Eta nobedadeak hasita prestatzen, jendea hasi bedi barrezka gozatzen, lau Gipuzkoano mozkor jota bat kantatzen. Horretarako askoz, hobe daude mezan, arrentxorak eririk etzazula esan, hori lehengo mendean ere gertatzen zan. Baina dena ez dugu horren merke saltzen. Hau izugarria da ez du nik asmatzen. Aimar eta Julio agarrau dantzatzen. Ez, hori da jende erdipurdikoa, jarri behar da onena jardaigun jainkoa, Jon Maian diskurso bat ordu erdikoa. Hori okurritu zait neri ere, jada, plazaren erdian ta kriston beteka da, soilik ordu erdi bat imposiblea da. Baina joan behar dugu, mantxo, pausuz pausu, zure diskursoari egidazu kasu, belarrita buztanak moztu izkiozu. Baina hobeto dugu jarraitu bertxotan, ta sexua bezala laburta askotan, zoriontsuago gera holtza txiki hontan. Bai, hau da gure holtza, ta gure neurriko, ta zezen plazarako nahi bada bimito, egaina eta lizaso ipinitakito. Bueno, eta momentiko hau borobiltzeko, lauei eskatuko dizuet zuen modura despeditzeko saioa. Mi esker denai hemen izateagatik, aguantatzeagatik, gorbeian batez ere, hemen goian, teknikaria ere bai eskerrik asko, bere trasteak arriskuan jartzeagatik. Eta tira, hurren arte eta ongi segi.
Eskerrik asko hain sarri ez da txalo goxorik aditzen. Naiz eta orain zaudeten hemen nola ardiak auritzen. Lehenago botata botatzegon ta ez zineten mugitzen. Ta herri honen metafora bat dugula zaitiruditzen. Naparra aspaldi ohitua baita, euskaran alde bustitzen. Ez dago gauza txarrik, trukez onik gabe, zaparradak ipini, gaitu parez pare, gaur kalea bustita, ta holtza aldare, kantuz segiko dugu, iaia debale, eragozpenen kontra eta zuen alde. Eragozpenen kontra eta zuen alde. Ben ikusita topera nolan, bete den holtza iskina, iruditzen zait zaleak duen guganako imagina. Dela bersoa dela zeozer, herriarentzat egina, bersolaria norbait gertuko, traturako atsegina. Ta hori dela bersoak duen, sekreturik anaundina. Sekreturik anaundina. Euskera egunero da, gure zapitxo gorria. Hemengoak gara denak, berdin zaigu jatorria. Taurrera pasa nahi dugu, liburu honen horria. Atzean utzi saminak, eta bilatu irria. Kanpoan euria bazen, estalpe hontan jarria. Altsazutik Iruñara hauxe da gure neurria. Egoera guztietan kantatzen duen herria. Egoera guztietan kantatzen duen herria. Bueno, eskerrik asko. Ja badiru akortu dula, beraz. Mantxo.
bertsosaioa Sarasate pasealekuan hau historikoa izan du da. Euria hasi du eta Jon Maia, Uxu Alberdi, Aimar Karrika eta Julio Soto zeuden ultza gainean eta erabaki dugu behan zegoen jende guztia ere gora ekartzea. Eta alaxe sortu da, holako giro berezi bat, momentiko San Ferminero horietako bat, eta guain jendea badikoa, bera, oso polita izan du da.